Elosegi, Iker Elosegi eta Patxi Gaztelumendi. Patxi hasiko da pixkat, gutxi gora bera definitzen eta jakiteko pixkat zertaz dikuan gaur esan behar duen guztia, eta egingo behuna da hirurak pixkat itzeingo gue, eta gero galdera eta asko luzatzen bagea ingo dugu azkenengo erronda galderena, pixkat gara bukatzeko askotan holako bileretan ez dugu jakiten nola bukatu. Bale, orduan hitza emango diot. Patxiri. Arratsaldeon, eta lehenengo behin eskerrik asko gonbidatzearren, eta gai hau bintzat mahai gainean jartzearren. Askotan, baserritarrek badakite, guztiz abandonatutako sektore bat izan da eta da, eta eskara konturatzen, baserritarra dela azken finean, elikagaien ekoizleak. Eta azken finean, egunero behintzat, 3, 4 edo 5 aldiz ahoratzen dugula zerbait. Eta askotan, edo gaixo gaudenean, edo dieta berezi behar dugunean, edo ja azken orduan konturatzen gara, ze garrantzitsua den elikadun, ez? Eta gaur, behintzat, horretaz mintzatuko gara, eta, bueno, asmoa da... Ondo ikustea, Piskat, ni saiatuko naiz, elikadura buru jabetaren gaia erdira ekartzen, naiz eta beste adibide batzuk ere edukiko ditugun, eta saltatu joango gara, taldean zehar, eta nik gure eskolako esperientzian oinarrituta, herriko garapenean, tokiko garapenean eta ekonomian ze zorrula dituen. Baina horre alduen olen, errepaso bat ingo dugu, azteko, baserri munduak, eta elikadurak azken urteotan, azken hamarkadetan, bai Ipar Euskal Herrian zein Hego Euskal Herrian izan duten bilakaera, eta horretaz, bai Maitek eta bai Ikerrek desente izan beharko dute, nola apostu egin den politika publikoetatik nekazaritza industrial baten alde, gutxura bera, bigarren mundu gerra bukatu zenetik eta nolabaiteko goze bat egon zenetik, gozea edatua Europan eta behar izan handiak elikadun aldetik, nola horren alde egindan, horren aldeko politika egin dian bai Europan eta bai hemen ere baserritarra behartu genituen duela 20-30 urte haunditzera, Indarnadero kilometroa jartzera, korta handiak egitera, 5-6 behiz edo lekuan 100 jartzera, eta guzti horrek, eredu produktiboak ze eragin edukituen gero, ze bilakaera ekonomian, baserrian bertan eta nora heldu garen, eta gaur egun Ikerrek galdetu dionean zenbat baserri dauden Zumaian, bat ere ez dagoela esan dio laguna. Edo ez ditugu ezagutzen behar bada, edo ez ditugu ezagutzen, eta hori ere bada ondorio herrian bertan eta eskualdean bertan zegoetan bizi garen askotan ez dugula ezagutzen. Baina hor badaude eztabaidarako oinarri batzuk eta saiatuko gara gaur behintzat Euskal Herriko ikuspegi bat egiten eta horri erantzuten. Eta zuzenean sartuko gara elikadura buru jabetzaren gaian, eta hor pasatuko dugu hitza Maiteri, izan ere duela ia 20 urte Via Campesinak proposatu zuen, alternatiba bezala elikadura buru jabetza, eta Via Campesina gaur egun da mundu osoko nekazari erakundeen mugimendu bat, 250 milioi familia inguru usatzen dute mugimendu hau, hau da, ez dago ez alderdirik, ez mugimendurik, ez kolektiborik mundu zuan, horren beste jende ordezkatzen duenik, ez? Eta alde horretatik oso erakunde eta mugimendu importantea da, erabat neoliberaren maren kontrakoa dena, eta zer pentsatua eman beharko eguntzena, eta pixkan, ereko galdera edo hori izango da, ez Maite utziko dugu, berak urteetan parte hartu duenen, baserritarra da, Via Campesinak gertutik ezagutzen du, pixkan, zer da elikadura buru jabetzea. Gaur, etxera joandeko nesan bintza munduak konpontzen nago esatela. Esan aldo, tranquila asko gainera, elikadura buru jabetzaren kontzeptu hau, gaurko unean munduak daukan, krisi
alimentarizio, sozial eta ekonomiko eta ingurugiro aldetik krisi orokor horri erantzun potente bat egon aldotzan kontzeptua badala. Orduan gaur, mundua konpontzen gara. Eta, honen sorreria, sortu esan daban, bizizateko zela sortu zan hau kontzeptu berau, ezta? Claro, pentsau hau lehenengo biak kanpesina sortu zen 1992an. Eta ordurarte hemen, Europan sartu ginenetik eta bizi izan ginean lehenagotik ere bai, iparraldean, eta Europan martxan zauan politika hori, ez da? Eta ziren, presioak ziurtatzen ziren, referentzia batzu bentzabazeren, eta gero, restituzioen bidez, herri aberatzenetatik, pobrienetara, bialtzen ziren produktuak, dumpina etxezan. Orduan, ara, herrialde horretara, ailegatzen zen, kostatzen da baino, merkio produktuak. Horrek, garai hortan, ene sartu zen Konfederazio Paisale European, Europa mailako elkartotan, eta horiak ezkian esan bakarrik geu zela bezigan, ezta? Hemengo basaritxarra zela beziginaz, ikusten ginoan, gero eta okerrago bizi ginara. Baizik eta, politika horrek, Europako politika horrek, munduan zehar ze eragin zeukan. Eta orduan, munduko leku pobre horretatik, ekarri materia primak edo lehen geixa, eta gero, herria beratzetan, horrek produzidu geixa hau, eraldatu, eta gero, aretara bialdu, eta unditzen ginoela, bai bertako basarrixa, baina baitxa beste herrialde pobre hor garapen bizian garen herrialde danetako basarrixak, ez da? Azkenean mundu osoan. Eta horrekin ailegatzen dela, orduan eta orain garen egoerara, ez da? Kapazitatea edukitzea hainbeste produzitzeko eta alabe sekula baino gose gehiago egotea munduan, ez da? 1.000 milioi lagun inguru, oso gutxio bat baina eta hori da, mundu horretan zelagaitz harririk edo estenik zorrotzen, ez da? Eukitza eta aukerak egon da zola hortara jagatzen da. Eta orduan, lehenengo hilabetetan biak kanpesinarako bulegoa eta Euskal Herrian egon zen, 6 hilabetean, da gero Monsen, Belgikan, izan lehenengo asamblea, biak kanpesina, eta hori izan, hemen ez gagu bakarrik, nekazaritza eredu honek, produzitzeko modu honek mundu guztia izorratzen da, eta orduan danok batu gaitzezen, hau aldatzeko. Eta orduan, ondako batzen naiz, zela hemen Euskal Herretxeka joan ginen, autobuskara bat, geixau, eta asokatxo bat behin zen, eta han izan lehenengo asamblea biak kanpesinakoa. Karo, hori baino, askoz erakunde, elkarte eta jende gutxioekin. Eta han lehenengo aldiz sortu zen kontzeptu hori, elikadura buru jabetzia. Premiak berak eraila. Gero hasi zen zabaltzen geixo kontzeptua, urrengo asamblean, 96an ero, baina 93an horretzen ez sortu zela hango asambleatik. Eta tresna bat, azkenean, zer da elikadura buru jatza. Hori zer askoko, ez da ze, dauzka arlo asko, baina da hori, basaretxarrak, herri oro, munduko herri guztiak, kapaz izakiak bertan dauzken errekurtzuak bertakoen alde jartzeko, bertakoen premia, necesidade, bihar, haren alde jartzeko, eta orduan, bertakoen dago produzitzeko, bertako politikak eitzeko kapazitatea, herri bakoitzak dukan bertako kapazitatea. Horrek esan nahi dago, guk eukitzia, baina bestia ere errespetatzea, elkarri errespetatzea. Eta oinarri-xan, hoxe da, claro. Hain zintria dena, gero horrek adar asko dauzka, eta bihurgune eta eraleku asko dauzka, baina hoxe da, subirautzea, buru jabetzea. Herri bakoitzak dauzkan kapazitateak, dauzkan errekurtzuak, dauzkan biharrak asetzeko, merkaduei eta beste batzuen interesei begiratu biharriak, bertakoen necesidadei begiratuta, nekazaritza politikak
eitxia. Eta horrek esan nahi dago, oso importantia da, nekazaritzak iraunkor bat, gero karkonda salduko dozkuna, egingo da bena, ze ez badago iraunkortasunik, bari bukatzen da, eta kitxo. Orduan, egingo da bena, eta zelabait beti lokalai, gertukuai, bertakuei begirengo da. Eta ez da, nahikoa, azteko, gero jarraitzeko. Adar, arlo asko duzka, sorrera horretik, joan da, injarratzen, baina, kontu zibilibia baitxa, ez teikun betiko moduan kapitalak, edo merkauen interes horrek gure kontzeptua lapurtu, eta euren eratu askotan egin izan duzko moduan, ezta? Hau, herrixan eskaeria da, herrixan biharra da, herrixan premiei erantzuteko, eta herrixan gorde bia du, eta enbiuna da, garatu, eta sortu zanetik garatzen doia, eta pixka bat, hortaz gartuko gara, bantxin egin dutara. Bai, usteot, sakondu gako gerukera, eskotan gertatzen da ez, elikadura buru jabetza esan, eta pentsatzen dara, Euskal Herriko produktuak hartu eta jan, ez? Erosi eta jan. Eta oso erabakitzeko gaitasun urria dira hori, ez? Eta behar bada, azaldu beharko litzateke, eredu produktiboak, sasoikoak, eredu soziala, ze garrantzia daukan horrelako prozesu batean, ez? Ez dela hemen Euskal Herriko produktuak jan eta kitxo, hori ez da gutxi, egia esan. Baina, biak campesinak zerbait egin badu, izan da, nekazaritza txikiaren alde egin du, nekazaritza edo laborantza iraunkorraren alde, eta hori nola bizi duzuen zuek ereduarena, baserritik bertatik, lurra garantzetik nola bizi izan den, azken 10 urteetan eta nola bizi den, batipat Ipar Euskal Herrian. Gabon, beraz, ni iparraldetik edo naiz, Euskal Herriko laborantza ganbarako koordinatzaile naiz. Atxikaletean duen abitik, gure historia zer da. Iparraldean, momentuan badira, populazioa aktiboaren eureko 6,7 inguru laborantzaz bizi direnak. Halen beratzen duelarik, Zumaian zuba laborari zen eta bat ere ez edo ez dakit. Guretako harrigarria da, badakigu, hemengo egura horako ordenare bai, baina gure du bi planeta desberdinetan bizi direla, ez da, nubait. Duela 40 urte izan zen Ipar Euskal Herriko laborarien artean sekulako eztabaida. Orain iduriz hemen gertatzen ari dena Gipuzkoan, duela zumat urteia Bizkaiak gertatu zena eta mundu guztian gertatzen dira debate horiek, eta dira ongi da gauzak ekoiztea, jandaria gauza berezi bada, denok behar dugu egon guziz, transkritzen dira aldiz denok mugikor bat, edo biro, telebizioak, autoaren behar da, ez da behar berdina. Zuten? Hola bai? Bai. Ez, jatekoak gauza berezia dela beraz. Duela 40 urte izan zen, debatea izan zen, zer produzitu behar dugu eta bereziki nola. Eta berezketa oso sako bat izan zen iparraldeko laborarien artean. Parte batek segitzen zuen nunbait hildo nagusia Frantziako estatuak beroztik beti indartsuak hildo nagusia eta guk behar dugu izan kompetitiboak, behar dugu lehen gai alden merkeena ekoitzi, eta hori transformatzeko du agroindustriak, eta hori banatzeko dute salkune erraldoi horiek, eta hola Frantziako Republikan behiote, hementuan Frantziako jendeak okain dute jatekoa merke, eta oso produktiboak baitira Frantziako laborariak, mundu guztiak ikatuko dugu. Eta horrek ikarri duen desazioa guztiekin, sozial mailean laborari asko desagertu dira azken hamarkada horietan, politika horretan edaginez, ingurumen atletikan katastrofa hutsa bat da, joiten mazirezte bertanian, baina duango dantza eder horietan, eta teko zirezte martzianak bezala, berde-berdeak, algaz beterik baitaute kosta horiek. Algaz beterik, gehiegi urde, gehiegi hori asko, gehiegi behi baita bertanian, hango publikak eta horiek itxasoratzen dira erreten medioz, eta desoreka bat ezigarrerako, eta egiazki arazo
larria daude, ura ez da gehiago edankarria, inguramenarekin desbantzea asko. Sozialki eran dut, eta ekonomikoki, begira, bertan da Frantziako estatuan gehien produzitzen duen eskualdea, bera da ikasi gehien laborari galtzen dituen eskualdea, eta baita ere tekinaletik nahi dut zentrabatzia duten angola berariek, Frantziako ranking hortan azken aurrekoak, azkenak korsikarrak izanez. Beraz, nunbait, gehien dute mugitzen sekulako dirutza, eta dirutza gozi hori berriz egoeten da, ez dute hori txaldean etxekitzen, eta ekonomikoki da industria batxaraztea, ez da bat ere ez eskolde bat, ez laborariak, ez etxaldeak bizirazteko ginkorra den eta sistema. Hori zen dola berrogorteko debatea, hori edo egiten dugu beste lagunantza bota bat, lurraldeari lotua dena, nahiago ditugu etxalde handi baten partez irutxiki, behar dugu kalitatea dugu, onartzen dugu eta badakigu eta genean nahi dugu debatean parte hartezaten laborariekin beste biztan negoziak. Kontuan hartu, iparaldean eguneko 6 da laboraria, eien esku daude lurraldearen eguneko 90 bestea da bideak, etxeak, eta han ezatugu hemengo zuten bide, autobide, ez dakize, beste, gutxo bat dugu. Nahi dut, eremu guzti hori laborarien esku dago. Sekulako responsabilitatea dute laborari horiek. Eta hango oain LB ditzen den sindikatuko laborariek egiten dute, guk badakigu zer responsabilitatea dugun, saia dela, inguramenea dela, zakizkaz dela, eta onartzen dugu eta behar dugu beste biztanleen ganik egin ikus moldea debate hori parte hartu. Industriaren aldeko laborariek dituen debate hori. Baitakite, agaztua sortzen dutela. Nola hori urte, bada debate hori, eta multso batek erabakitzen dugu kreatzen dira sindikatu hortarik, sortzen dugu gure sindikatuak ere, eta lantzen dugu laborantza errekoi eta irakorraren eta gai hori. Eta laborantza errekoia eta irakorra zer da, ekonomikoki bidea egarria dena, eta hori zaila da, zeren gauza asko ez dira gure esku, gauza asko erabakitzen dira edo Bruselan, edo Parisen, edo Portalen, edo Pauen guretako, ezerrez, Ipar Euskal Herrian, ekonomikoki. Inguramenari buruz, urriak diren baliabideak alde gutxiena baliatzea, urriak diren baliabideak zer dira, ura. Hemen asko hori egiten du, atos, baina oso altzara uraren gaitatea zekintzea eta urdelangarririk ez dira goizeakea eta bar, petrolero. Nik ez dakit, hemendik 25 urteren buruan dola ikutziko diren jaki ditugu gauzak. Orain arte, industrializazioaren bidez, ekoitzi da petrolero oso merki batekin. Oso merkia, petrolearen eskualde guztietan jarrera gaude, ze gauza bitxia ez da, beraz, eta aldiz batera baliabide batzuk oso arrunta direnak, gure partean, hemen bezala, Atlantiko isurialdean, beharra da oso naturalki azten den zerbait. Beraz, beste eredu bat, nun baliabide arruntak baliatzen dira eta baliabide urriak ahalaz gutxi erabiltzen dira. Sozial mailean, alde lanpostu gehiena sortzea. Hori da oso garrantzitsua. Ipar Euskal Herrian, nahi dute laborari izan, bertako jende askok, etxalde gehienetan bada segida bat, instalatzen dira jendeak, eta atoz ezazkigu piloten gehiago, kanpoko jendeak hor nahi dute laborari izan. Eta kanpoko jende horiek ez dute laborari izan pasamortu batzuetan, pasamortu sozial batzuetan. Gure ganik, 100 kilometrotara, ez du inork ez nahi laborari gisa. Zergatik, bizitik ez bada, ez da erakargarria, zer demontari berriz joan, kotxe hartu bat dut, lehen osoa ikusteko, 10 minutaz, hori ez da bizi bat. Eta guk bat dugu eskoazte bat alde hortan, oraindik sozialki gure herriak bizi direla, etxalde asko daude, bataz beste, 30 baserri daude gure herrietan. Ez zero alde bat, eta dut beste zerbaita. Eta beste zen da? 30 bat. Eta hori da, absolutuki nahi atxikidea dugu zerbait eta birori buruz edatu behar dut zerbait. Beraz, sozialki hori inguramena aspiratzen duena, ekonomikoki baliari, bizi arazten duena, eta hori da azkenean definitzen dugun laborantza iraunkorra praktikotaren gaia. Iraunkortasuna,
multinazionalek, Monsantok, iraunkortasuna bultzatzen duela, berari esker, transgenikoari esker, eta horiek azten dute gauza bat eta da sozial mailean zuen bat egiten duen eta zer bat egiten egiten duen. Egin eraginez dira mundu mailan dauden sekulako suntxiketa, inguramen, sozialak eta beraz, gu beste konzeptu batzuetan adibidea lanean eta Euskal Herriko Laborantza Ganbara da garapen elkarte bat eta guk gure eginkidea da egun guziz laborariekin lan egitea ez muga bat betetzeko, baizik eta ziru muga bati buruz hurbiltzeko. Ez da sekulan, erraiten di iraunkorra bilakatu naiz, ja norbaitek zigilu bat emanitelako, ez da gaia hori. Gaia da, mementuan zeigoretan dago, nire etxaldean nola egiten dut, eta nora buruz nahi dut. Bai, eta hor, igual, eta kokatzen dugun momentua, iraunkortasun horretan eta eredu aldaketa horretan kontsumo ereduak ere aldatzen direnean. Alegia, baserritarrak, laborariak prozesu horretan aurrera egiteko behar ditu kontsumitzaileak eta behar dute kontsumitzaileek ere beraien eguneroko elikadura aldatzeko edo egokitzeko urratsak eman modu kontziente batean, ez? Eta horrek dakar berrikuntza eta hor dago gakoa, ez? Kombinazio horretan. Ekoizlea eta kontsumitzaileen arteko kombinazio ulerketa horretan. Nik ez dakit hori nola bizi izan den azken urteetan baite. Bai, nik pixka bat ikerrena osatzeko ondio esango nuke gure egoeri askoz berkarragoa dela. Karo, hemen, esan da, esan esatzen etxo basaretzaka, baina azken bat, bi eta askotan ja igual turismoak genditzen daue basoaren lanak, bueno, esan edo, eguneko batera ez gara ere jagatzen, eta leku batzutan, askoz gutxo baina, bataz beste eguneko batera ez gara jagatzen. Eta gainera, esan nuke, nekazaritza industrial horren eragina undio geixo dela, hemen Hego Euskal Herrian. Bueno, izan ditugun politikarixekin, bultzatu den nekazaritza politika justu izan dela, hoxe, venga, zenbat eta eremu geixoa, zenbat eta ganau geixo, zenbat eta hektarea geixo, hobeto, ez dela sensate bizi. Hori bultzatu da, eta urtetan, defentsa batean, esaten dugun hau, ez da ondua, aspaldi ikuste egin nuen, ez da azkenean gure gurasuek itxasen nekazaritza lurrai lotutakoa, orekatua, zanjuaz, maitxatuaz, erosliekin harreman zuzena aukixaz eta bero izan da sanuena eta naturalena eta iraunkorrena. Eta orduan justo olako jardunbideei egon da beti egurra. Egurra, margin hau ja nekazaritza iraunkorre hori eta bestio bultzatu da. Orduan, bueno, ni badakizuek askotan etortzatenean, behiesken munduan eta hemen garen baserri esplotasun izugarrixak, Europako 6 intentsiboenetakoa dauzkagula. Eta ez da inopulkia, hortara bultzatu da basaretzara. Pentsauaz, hori da onena, hortara jo oso, eta konturatu bari, derrigortuta hortara sartu. Eta ze galdu da, esan dako, berak esan ditxuak gauza guzti dutez gain, ez da, inguru biluan, bertame problema galantak. Mundu mailan esaten da, nekazaritza intensibo industrial horren eraginez, kambio klimatikoan eraginez, neko 70 datorrela nekazaritza intensibo horren eraginez bera. Gero, esan dako zer guztiotatik aparte, autonomizia, ez da. Geure, ja, ziero menpeko bihurtu da. Elikadura burujabe izatea, geure nortasuna eta geure kapazte. Justo bihurtu da, kanpoko politiken menpeko, baina eske gure kanpotik erosi beharra dana inon menpeko. Orduan, autonomizia guztia da, basaritza repeti izen daren izaera hori, galdu da, baina izugarri batien orduan, esan dako gauza guzti horrek hemen undio, Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, biderkota darela. Eta orduan, hori, eredua da. Elikadura burujabetza da, herrixak, bera kapazidari eukitzia. Bertan, politika egoki batzuk esartzeko, baina hori doia lotuta ziero eredu egoki bati. Produzitzeko modu egoki.
toki bati, berak esandako bide guzti horrek. Eta hor, elikadura burujabetza doia begira baserritarrek, baina herritarrek, kontsumitzaileei. Eta Patxik esan moduan, hori da landu beharreko gauza oso importante bat. Benetan, ez da konturatzen geure konsumoekin zelako ekintza iraultzailea egina duen egunero. Emoten duen pauso bakoitzean, egiten duen erosketa bakoitzean. Eta, horren inguruan, iraultza txiki bat bai egoten ari dela, eta da, berriz be, errekupero nahi izatea, beti darik ipintxun, harreman zuzeneko salmentak, ez da? Azkenean, guk saltze ginen esnia eta barazkixak eta etxeiketxe, eta ero asokan, gure etxean esate baterako etxeiketxe, gaurko gunean berraran ez dago, basaritxar bat ben, esnia saltzen da benik kalian, debeka hori badako. Eta hori, kriston esfortzuak egin registruak saldu alizateko, erapoltzetan, eta hori dana, bota da, sakontzia dana, beti bastartu izan da. Hori rekuperatzeko, dano bakiun moduan, asokak bizi berritzen gabiz, etxeik-etxeko salmentia, inkluso teknologisa berrixak emoten dozkuen laguntziekin, eta WhatsAppak, internetak erosera harreman hori, berreskuratzen doia, eta hor, egisa da, dutula, kapazitatea, geu bertan, ze tristiena hori da, ez da, bertan eukitza konsumitzeko olako kapazitatea, zela ez gazen nahiagatzen produzitzea. Zela horrek bisok ez ditugu gustatzen, ez da? Produktoriak eta erosliak. Eta, ez dakit, WhatsAppeko ezer gehixotan hor, bakarrik etxatu, kapitala eta merkeuak ez darela lo. Eta, igual gero galdera maten nago da. Tratado de Libre Comercio hori gainean dugu, eta Europa eta Amerikan artean, Ipar Amerikan artean, lotu nahi den tratado hori, lehen hau be, Libre Comercioko trataduak, GATT, komite, hor, sufriu ditugu, baina eske hau, benetan egi bihurtzen bada, horrek bai, hunditzen da bela, dana. Osea, eske ja gelditzen da, incluso bertan, bertako politika berezizak egiteko eta bertan gauza desberdinak egiteko eskuak lotuta zehor bai, merkauak, eta gero erajarritzako tribunal berezi batzuk erabakitzen da bela. Orduan, horren kontra gogoren biako, baina erosin modutan alternatibia da, baitza, geu egunerokotasunean, herrixan, auzuan, inguruan, egin aldogun harreman hori bertako basaritza. Eta horrekin lotu ikurreko basera, ez da? Guztion ahotan horren beste erabiltzen dugun erabakiteko eskubidea, ez da? Guk egunero, goizean hartzen dugun erabaki politikoa hori da, zer gozaltzen dugun. Hori da gutako guztak hartzen dugun erabakia. Eta gozaltzen dugun horrekin, ari gara erabakitzen, ze motatako ekonomia bultzatuko dugun, ze motatako baserriak, ze inguru giro nahi dugun gure herriarentzat, eta ze kolore eukiko duen gure etorkizuna. Eta orduan hor, kontziente izan behar dugu ere, gugan dagoela indarrik handiena. Oda, konsumitzaileen poterea, potere izugarria da. Bai, konponteko zein deuseztatzeko. Eta hor, alde horretatik, era honetako mainguru, bilkurak eta bai izan behar dira kontzientzia arte bat, pentsateko, egunean, lehen esan duguna, 5 bat aldiz jaten dugula, eta horre ari gara erabakitzen gure ekonomia lokala, gure baserri ingurua eta gauza gehiago. Horrez gain, oso eskura dauzkagu edo kudeatzen ditugu jantokiak, edo ez ditugu kudeatzen eta privatizatzen dut ditugu, antolatzen ditugu herri bazkaria, txosnak, fabriketako jantokiak, ospitaletakoak, eta ospitalak, lotura ospitalak eta osasuna. Elikadura eskoletan, osasuna eta etorkizuna. Eta zer jaten ari diren gaur egun, gure umeak, gure gaixoak, eta horrek dauzkan ondorioak. Orduan hor, bai nire partidimitan bai nahi nuke, horren beste esaten dugun erabakiteko eskubide hori, guk gure eskutan dagoenean zer egiten dugun.
Eta arrazoi asko egongo da, motivazio asko, baina hor izan behar dugu abertzale deitu, konsekuente deitu, militante deitu edo ezkertiak deitu, ez? Baina egunean 5 aldiz ari gara erabakiten. 5 aldiz daukagu, 5. Eta guk hartzen dugu erabakia. Eta orduan, pasatuko gara pixka bat, gogoeta horren ostean ekonomiaz hitz egitera, garapenaz ari gara etengabe, eta elikadura sektore produktiboa da, elikagaien ekoizpena lehen sektore egiten zitzaion, baina gaur egon aldarkatzen ari garan eredu honetan elikagaiak ekoizteaz gain transformatu egiten da, eta alda neurrian salmenta zuzenaren bitartez komerzializatzen dira. Beraz, lehen sektorea esaten digutenean, da berekin nahi dute kokatu baserritarra produktore guztuz bezala. Eta ez elikagaiaren kontzeptu eta ekonomiako guztietan. Eta benetan baserritarrak, edo berden arrantzaleak, buru jabe izateko behar dugu kudeaketa zuzena 3 arloetan. Bai ekoizpenean, eta alik eta autonomia gehien edukitzea eta erabakiteko almena, bai transformazioan, esnea dela, mermelada direla, enbotatzea dela, mila formula daude, sagardoa, txakolina, okurritzen ditu guztiak, eta gero komerzializazioa. Komerzializazio zuzen hori eta etekina batetik gehiago ekoizlearentzat eta bestetik herritarrarentzat ere merkeago. Zenbat eta intermediario gehiago tartean, prezioago eta gero bestetik saiatzen dira dumpinaren bitartez beste gauza batzuk, beste gauza kalidade eskaseko batzuk sartu eta inposatzea merkatu legean oinarrituta. Horren merkatu lege hori, merkatuaren logika hori, orain arte norabide batean egon dena eta dara zailtasunak, salmenta zuzenarena, astero elkartearena, juntatzearena, hor errekuperatzeko badira adibide asko. Esne kooperatibina da bat, eta esnea gazta, esnearen derivatu eta hor alternatiba berria bilatu behar dira lehenko ereduak ez duelako ematen, pentsuak gora eta gora egiten dut esnearen prezioa bera, horren ez da posible. Eta orduan guk herrikotarenetan ikusten ditugun, esne boteak ikusten ditugunean, batu ikara sartzen zaigu, ez? Kafea botatzeko gogoa, ez? Bezko da merkera, baina txapa eta kikara estatoz bat. Eta horretan hor, danok, euki behar dugu, ez 40 zentimoko litroa, tetraberika, ez dakiguna zer dan ere, ura dan edo zer dan, pero hori ikusi egiten da, ikusi egiten da eta mina ematen du. Eta horrelako foroak baliatu behar dira gai horietak zintze egiteko. Badira oso adibide politak ere bai, adibidez, zerainen, herri garapenaren inguruan gauza asko ditira zen 30 urtetan, adibidez, beraien plan estrategikoan erabaki dute bi arlotan zentratuko direla horreantean, ardia eta zagarra. Zagarra daukan hildo guztiarekin, zagarrotegiak, agroturismoak, gauza mordoatu, eta ardiak eta berdin. Esnea, gazta, erakusketak, horretarako larreak egokitzen ari dira, basoak erosten, eta politika integral oso bat, herri baten dinamikan, bi kontzeptu horren gainean, eta gero horrek ematen duen aukera guztia. Inoiz, aukera badaukazu zerainen horbildu, eta azken 30 urtean egindan prozesu ekonomiko, soziala eta kulturala aztertzeko, izugarria da. Eta dauzkate, baliabide modernoenak betikoa egiteko modu txukun batean. Nik azaldu nahi nuen, behar dutxoago azalduko dut, gure eskolako eredua, gurasoek kudeatutako jantokia, eta horre dauzkan notorioak, bai egual lehenengo laborantza ganbararen gainean itengo dugu ikasbizka, nola sortu zenten duela 10 urte, eta zergaitik eta zertarako eta bidean zentraba izan diren. Bai, hortako berda ulertuko zuten Frantziako estatuko antolaketa. Departamentoak dira, provintziaren itxura duten zerbait, eta departamentu bakoitzean bada laborantza ganbara ditzenen egitura ofizial bat. Laborantza ganbara hori osatzen dute hauteskundeen bidez hautatuak diren laborariak.
Han, sindikatua daude, laborari sindikatuak, eta egen poderea ez da behortzen lagun politiko hona txarrataren poderean, edo boza gailuanen, burumenan, baizik eta egiazko hauteskundeak dira. LB sortu zen dola 30 urte horren, eta Ipar Euskal Herrian LB nagusia da, aspalditikan. Nagusia da, nahi dut, diferentziak guti bali bada ere, lehen estatua den sindikatua da. Baina Ipar Herriak ez du ezagutza ofizialik. Beraz, ez du ofizialki laborantza ganbara bat eta modelako. Gu gaude departamentuan biharnesekin dugu osatzen nonbait departamentua. Biharno da Ipar Euskal Herria handiagoa, biztanlez handiagoa, laborari kopuruz handiagoa. Eta han ez dute bat ere hango laborariek bozkatzen LB bezalako sindikatuak, eta beraz, beti nagusi da FNSA ditzen den sindikatu bat, agroindustriaren menpe dagoen sindikatua. Hori dena arraiteko, laborantza ganbara ofiziala beti sindikatu horren esko dagoela, agroindustriaren esko dagoela, eta duen poder ekipia, ez da ditu gauza guztiak berak erabakitzen, Bruselan da asko erabakitzen, pakaren bidez, Europako laborantza politikaren bidez, estatu bakoitzak adaptatzen du hori, baina lekuan den poder ekipi hori, laborantza ganbara ofiziala duen poder ekipi hori, beti baliatua izan da departamentuan, agroindustriaren mesedetan. Horren ondorio zuzena da, behiesnearen sektorea Ipar Euskal Herrian hilzorian dagoela. Eta oso pesimista gaude sektore hori buruz iparaldean. Joan dira industriak eta podere publikoak nunbait etxaldeak gero eta handiago nahi, kamionak bete nahiz etxalde batean bakarrik, hiltzen, desagerazten tropa ekipiak eta bar, eta oso egora kezkarrian dago behi sektorea iparaldean. Ez dizuet bi mendetako historioa ginen, dola bi mendeta zerbait, Frantziak zapizen, igautza bat. Eta orduan Ipar Euskal Herriko ordezkariek galatu zuten egin ezazue departamentu bat, beraz, ofizialki Ipar Euskal Herriako egitura ofizial bat. Hori zer egin, baina bi mende beranduago beti mai gainean dago debate hori. Eta beti dago mai gainean, behar dugu Ipar Euskal Herrian ofizialki bere gaiak tratatzeko erakunde publiko bat. Izan da dira, laborantza, nahi den guzia. Eta Parisen erantzuna beti da ez. Ez da beti ez borotila. Azkenean da pulso histori bat, eta pulsoa pixka bat departamentua edo Ipar Euskal Herriko erakunde bat nahi duten pulso hori indartzen dirarik, eta azken momentuetan nahiko indartsua dago, estatuak puska batzuk, apur batzuk uzten ditu. Alden gutxiena, baina eta momentuan pulso zen. Dora hamar zer gertatzen da, LB sindikatuak konsideratzen du hogei urteren buruan, hango jendea, laborari jendea gintzat oso pazientia da. Kasko gogorra, nahizuden guzia, entzinatzen da, eta pauso bat egiteko manera delarik egiten du. Eta pauso hori irabazia dagoelarik, ja, etxatzen da, ondoko pausoa zer izango den. Dora hamar urte, egiten dio horretako bat frantses estatuari. Erraiten dio LB-ek, edo egiten duzu Ipar Euskal Herriak behar duen laborantzak ganbara, edo ditzen duzu egitura hori nahi duzu bezala berritzaigu, baina funtzionatzeko beharko du lekuan lurrari dagozkion eta zergak eskuratzeko ahalmena, lekuan bozken ondorioz den sindikatuen arteko harreman horren eta horren irizpideak eta segituz izango da podedea, laborantzak ganbara ofizial hortan, eta baita ere lekuan erabakatzeko eskubide hori. Hori dira azkenean, Ipar Euskal Herrian guztiz transversalki jendearen gehiengo batek nahi duena laborantzaren gaietan, beste gaietan. Eta transversalki ere dutelarik ez da, hemen ez dago, hemen dagoen polarizazio edo, ez dakit horren arreun, miresmen hori sigla politiko hori buruz. Laborantzaren ganbararen gai hortan daude frantses PS-ekoak, sozialistak, poderean dauten da, UNP-koak aintzineko poderen zirenak, zentristak, nun dauden ez dakitenak, hori eta gero ezkertzerrak, nahi zuten independentista azkarrenak, terroristak, denak, igual du. Bada gaitasun bat nonbait, helburua dugu laborantzaren gaian, egitura bat montatzea laborantzaren gaia tratatzeko egiten dugu.
Eta elenek egiten dio apostoli estatuari, estatuak egiten du ezetz, eta sortzen du elkarte bat. Eta ez da ofizialki ezer ez, da elkarte normal bat, estatuaren erantzuna da oso bortitza. Oso bortitza, eta ez dizio dena kontatuko oso horrela gozia egiteke, baina hauzia graduak izan dira, hauzia penalean igortzen dira, bankuetan laboretan egilenak edo gehiago. Beraz, oso egora komplikatua izan da, lehen 5-6 urteetan. Hauzio horiek irabazi dugu, Frantziako estatuko justiziak ez du ezer ikustekorik Espainiako eta estatuko justiziarekin, nahiz eta batzutan diren oso bitxiak ere bai, ez da kooperatzen da, eta beraz, surituak atera dira hauzio horietatik eta ari dira lanean guztiz. Eta gure gana zera, guk gaude, 5 bat langile, jurista bat, azkuntza bailen nahi jendea, gehiago natura 2000 eguna menazak okupatzen dena, gehiago kolektiboki nola egin gure aragiak, gure ogiak eta gure gauza horiek hobekio bat izatzeko eta 1000 gauza dira egiten. Oso konkretuak direnak, provokazioa ez dira, lehen ezuet guk, elikadura guria betza, bilitz horiek ez ditugu sekura baliatzen. Inoiz. Baina egon guzitan egiten dugu lana da hori. Eta ez dugu baliatzen ez estrukturako baliatu, baizik eta ez gaude konzeptu teoriko eta gauza horietan lanean egun guzitan. Konzeptu horiek oso garantzitsua dira, noski, ez da hori gure egiteko egun guziko eginbidea. Ez gurea, ez laborarina eta ez hango antolatzaile eta pentsalariena. Eta gutako argigarria da, hemen azken bizpailu urteetan, papatean, elikadura buru jabetzea biakatu da oso publikoki bitzat, prentxan eta bindai ikusten zata, oso gi, guk petxatzen dugu, interesata da, hemengo jendarteak hori bere gainak izan, oso. Baina ez dezara, arbakarrik sigla batzuek edo gauza teorikoa bezala, baizik eguneroko gauzetan, eta patxik eranuena da, oinarrizkoa, zer jaten dugu, ez dugu, ni barne, denok, egun guziz, eta jaten dugunaren, erosten dugunaren, puntan dago, zer laborantza bota laguntzen egiten. Eta hori da, oinarrizkoa, basikoa, eta hortan da, hemen ez dut uste laborari asko dagoenik, hortan da, hiritarren, konsumitzaileen lehen arma hori da. Eta hortan behar da gudu. Eta gero da, jakitea, eta hori gehiago da laborarien partetik, jakitea aliantza horiek egiten. Aliantzak, laborantzak amaraz, eta sortu bakarrik klan baten gauza bat, edo korporatista den mundu batena, laborariena. Baizik da sortu da, jendarte zibilarekin, inguramenaz okupatzen dirarekin, konsumentzaile elkartekin, eta oso zabala da. Gure elkartean erabakiak ez dituzte bakarrik laborariak hartzen. Guztiz transversala diren eta mugimenduak barren daude, lehen errandutan menetik. Eta oso garrantzitsua da aliantza horiek egitea. Aliantza horiek egiteko behar dira laborariak, eta behar dira laborariak antolatuak eta desmartza hortan ari direnak. Eta hor da, ene ustez, iparadetik ikusirik egoaldeko ezagutzen dugu izate egoera, oso erronka garrantzitsua. Iruditzen zaitz, bada masa bat, jendarterenea ikaragatia, jende edo zirezte. Guk ez dugu ulertzen, dora 2 milioi eta jende horietan, hain beste zailtasun entzuten dugun, lekuko gauzak sartzeko eta guretako ezin sinetxea da, ezin ulertu hori gehiago. Baina, hor bat dira, antolaketa aldetikak gauzak pentsatzeko, aliantza horiek egiteko eta badakigu bat direla, gauza asko eginak, esperientzia oso ondiak, baina gauza da hori nola garatzen den. Eta hori garatuz, egiten dira, zuten gauza guziak, elikadura buru jabetzari buruz, forum agintzaldiak, manifain zuten guziak, ez bada egiten egiazko lan hori, azkenean aidean egiten diren hitz batzu dira, eta hitzeri gazeli mamia zari. Igualmente, horretan sakontu, gaur egun nola bizinan basarri munduan aldaketa momentu hau, adibidez gaur, azoka egon da bergan, eta guaztenetan dago, asteazkenetan, nola hartzen ari da dugu, eta nola egiten dut horretara. Bai, nik uste dute ikerreko oso importantia esan duela, justo hori ez da,
elikadura buruzaltzen zuten du, moda bat bezala gotela, baina eurek barnera dute dauke. Euren lanian, txertauta dauke, eta hitzet dituzten gauza guztitzen, hori, helburu hori, ez da, hortala joatia. Orduan, barneratuta da, eta gupe, egin behar duguna da, barneratu, ideia hori euki, garbi euki, ze eredu, ze basarri mota nahi dugun, basarri bizia nahi dugula, eta basarri bizia bertako herri bizientzako. Basarri eta arrantza, hemen arrantza zare hitz egin dira da, eta arrantza eredu ez ere, baina gaur gehiago hori ikutzen nahi da, baina bizitzasun hori lortzeko, bai hemen eta bai munduko beste toki guztitzen, zela hartu behar dugun, arlo guztitzen, produzioa, eraldaketa, garraioa, salmenta, dana. Eta hori da, barneratzea, moda bat ez da egin izan, eta hori, programa politikota eta zera esateko edo diskursotan ondo gelditzeko, ez. Eta horrek esan nahi dugu, erakran dugu nuen, dano, zuaitzak, guri dano edagokula hau, gure lanetan sartzea. Eta, zela ikusten dugu, zela gabiltzanen, makinaria handi horren kontra burruka, ez da, esan duguna, merkaduan arauak eta hori bere bidean dira. Orduan, antologiatra buelta hori egoteko eta benetan irtenbideak egoteko. Hemen, gauza bat dago etxa, gaur egun, da honen langile eremuan, da honen krisiak hemen lanpostuak sortzeko izugarrizko aukeria ben badagoela. Eta, azkeneko urtetan, zera ikusten dugu, jende pila bat dagoela, jende gaztia askotan basarriko zeme alabak ez dienak, baina benetan basarrea bateko gogoa dutenak eta benetan bokazioa sentitzen dutenak. Batzutan, kale izango da, ekualgero probautatu zen, baina badago gogoa, badago nahi bat, eta hori ikastarotan eta ikusten da, izugarrizko jende pila dagoela, urbiltzea dira, gainera urtetan, hemen egozkero izan bat ez behar, urrintze bat egon da eta nekazaritza ikusi da gauza oso marginal eta desprestigio handiok edo, ez? Nekazaritza munduak. Orduan, badago jendea eta kontua da gazte horiei zela bideratu aukeria, ez da? Arazo handi badukagu, lehenenak komentatu ona etorretxa, zementua bestek ez dala ikusten, ez da? Orduan, lurran arazoa hor daukagu, baina, badakigu baitza, lurra egon undio, ez da, lur on asko galdu dugu lurra badagola. Eta gainera, jende asko usten ari dena, lur horri espakako irtenbide bat emoten, arazoa diela. Orduan, hor, trasbase hori zela emoten da, hor dugu ikaragarrizko erronka. Eta ikaragarrizko erronka askotan herritzak. Eta herritzatik egin alda hori. Udaletxetatik eta kontzientzia hortatik, kontuen esan da, badagola eskaera bat, egon aldala eskaintza bat edo jende bat lurra dauzkana eta hori, bitxartekaritza hori, lan hori oso importantia izango da, ze, lurra dut dana antolo barik eta azkenengo hamarkadetan, izugarrizko zementupian, eta undio beba ikusten ditugu politika horrekin jarraitzen dutela batzuk, eta besteek ez dukera dut ez da, ikusten duen moduan, mugaren tokixanan, atxetekin, trenakin eta egungo ertebideik ez duken proiektu basabaltzailiekin, ez da. Orduan, lurra eskuratzea, aukerak emotia oso importantia, eta gero, formakuntzia emotia, eta badago lan bat, eta gero, produzitzen jarri ezkero, saltzeko bideak egon bidea. Eta, horten, bergaran zute baterako, hasi zen, azokia nahiko hilda gonda, larun batetan orduantxe bizitxuago, baina ikusi zen, badagoela jente berrixabe eta lehenko batzuk presarenak, hasi zen hilan behin jartzen azokia, baina ikusi da, saltzen da. Eta orduan, pentsu da, astero jartzea, astero arroan ben, astero azkenero, azokia jartzen. Gero, lehen badetakoa hor dago. Baina, rutina bat, eske, klaro, hilan behin jarretxa, esan dut da, unero jateko, ezin da.
Orduan, eta bueno, gazitzelak bost idaliz, eta ja sortzen dago, beste martxatxoak, eta kata bestia izan da, eta hori erostekak, eta gainera arrazetak hartzen ditut, gainera natura lasatxako gauza die, ja eredu horren barruan, ekologikoa edo agroekologikoa, zelabait lurra zainduaz, eta kimikoik erabili bari, bai lurran osasunerako, eta bai gure osasunerako, eta bai poltzikorako, denondako, orduan, bide horretatik, eta bueno, badoia, bolatxoa, taldetxoa, dirua sortzen, eta rekuperatzen, eta hori egin garrixea da. Eta bueno, adibide errezak ordanenak, baina sartu gari gehiago, kompra publika edo esaten dena zela bait, jantoki, patxekin salduko duzku eren esperientzia da, baina pentsau, zelako aukeria dugun produzitzeko, zenbat konsumitzen da, publiko gestionatzen dien toki horretan, eskolak, residentziak, sarmenetxiak, ospitxalak eta abarrak. Aukerak, konsumorako aukerak ordarenak, eta jende gaztia badago nahi da. Seguru, somaixame egongo diela, eta hori, alkartze hortan, gauzutxuak, gauza txikixak. Eta nik uste eredu honen oinarrizan, eta elikadura burujabetzarea kontzeptu modua, baina esaten dut da, basarri bizizan, betiko basarri hori uste dela elikadura burujabetza, betiko basarri lurrai lotutakoa, logikoa, egokisa, sano emote zabana, produzitze zabana, lurra zaintze zabana, eta jentia maitzetze zabana, baitza, konsumidariak, hor emakumeak zerikusia gutixak bidon. Orduan, nik uste dut, emakumetasunan zerbait izan da, gauza txikixekin, gauza txikitxuekin hasi, eta segitzea. Orduan, gauke honetan, derrepente ezin dudan aldatu, baina guazen pauso txikiak ematen, eta txikitasun horretatik gauza handiak egingo ditugu. Iparraldekoen adibidea die txapela kentzeko modukoak, ez? Berak dugu txapela, baina ara jaten ganean ikusten dugu izugarrizko lana irabera eta eredu egoki horren aldera pausoak eta esan duzu dugu, dana batera ez da hitzen. Pauso bat emo eta ondo, hurrengua. Eta horregatik, azokak, lehenengo, lugal gutxiki. Gero, joango da jentia animatzen eta poliki-poliki bizitzen da. Gure esku dare gauza asko, pentsatzen dugu ezer, baina herritxan, herritxan okisteko kapasiade haundixan dugu, haunditzen dugu eta. Orduan hori, gure amak eta eitzezen duan gauza txikisekin, familisak horretara eta masabezak mantendu, egitzi eta nik uste haren adibidei edu behar dutzeula, honi bolta moteko, ze beste txakura handi horiek hau dia bete enkeitxeko prest, baina duduk hau, geure konsumoekin da geure bertakotasunekin asko itxekoa. Bueno, ikusten da gaiak asko emateula, utzi ditugu gauz asko itxasua, arrantza, basura, mendien kudaketa, instituzioen papela, udalak segin dezake. Gaiak asko ematen du, baina bukatzeko aldea, igual patxik emango digu azkeneko bearen eskolan eredua, eta horrekin ja pasako geha galderetu. Egia esan, eskolako adibidea, eguneroko adibide bada, guk danok bizi dugunaz, Euskal Herrian 100.000 ikasle dago, 2 urtetik hasten dienetik, eta lehenagotik ere bai, eta pentsa noiz ez, eta horietako asko eta asko, horreko handi batek egunero ikastetxean bertan maskaltzen du. Eskoletan, gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hezkuntza saila elemenpe 100.000 menu daude egunero. Nik gaur, etorri horretik hartu dute, gure sukaldetik hartu dute gure eskolako menua, eta honek pentsarazten diatela eta hori irakurrita, hemen hitz egindako gauza asko eta asko nola modu praktiko batean, herri batean, nola landu daitezken eta nolako emaitzak ematen dituzten
lagun astartea da horrengo helburua. Duela 7-8 urte, Jaurlaritzak dekretu bat, azken dekretu egin zuen, jantoki dagokionez, orduan Tontxu Campos, EAkoa zen hezkuntza sailburu, gaur egun EH Bildun dago oraindik. Eta orduan erabaki zuten eskolaetan beraiek deitutako kudeaketa zuzenaren bitartez landuko zirela edo gauzatuko zirela jantoketako menua. Beraiek kudeaketa zuzena da catering enpresek prestatzea eta ardura hartzea 1.000 menu horiena. 3 enpresa handi daude, gero badia beste 3 txiki, baina 3 handi horien artean dago baratuta pastela. Gastronomia Cantábrica, Gastronomia Vasca eta Auzolagun. Ideologikoki ere 3 perfili, 3 familia handiei erantzuten diote. Grupo Mondragón, inguru jeltzalea eta inguru inguruko Gastronomia Cantábrica hori, ez da kasualidade. Ondo lotu zituzten bai presioak, bai ondola gutxatera da Diego Ibaskon, tipo batek notario horrean jarri zuela semi esleituko zioten hori dela eta asmatu egin zuen goiti bera. Kiniela erruke hain mundu asmatuko. Egoera horretan aurkitu ginen gu, puso hasieran, ja puso bukaeratik azetorren, eta erabaki bat hartu behar ginen. Betiko eredua jarraitzea, hau da, guraso elkarteak kudeatzea jantokia, edo jauzi handi bat egin eta catering hauen menpe geratzea. Eta gurasoen asanbladak erabaki zuen jarraitzea beti izan. Orduan, sukaldari baja hartu zuten, hezkuntzaren funtzionario ziren, eta bai elak eta bai labek ez zuten begionez hartu gurasoak hartu genuen erabaki. Ez zutelako eredu horrek kolokan jarriko zituztela agian funtzionarioa. Guk aurrean jarretu denuen, sukaldari gabe egon ginen, eta lehenengo astean tarterekin eraman gintuen eskolara umeak, eta bigarrenean herriko tabernarien prestate zuten Baskaria, bai batzokia, bai beste 2 tabernak, eta gurasoek banatzen genuen. Eta handik gutxira lortu genuen sukaldari handi bat, dagoen 6 urtean dagoena, eta proiektu honen kide nagusi eta konpliza handiena dena. Eta hasi ginen murgiltzen kudeaketa ez zuzenaren, beraintzat zeharkako kudeaketa eta kudeaketa arduratuaren mundu honetan. Jarretu genuen erosketak herrian egiten, hasi ginen gero eta gehiago baserritarren produktuak sartzen, sasoian sasoikoa naiz eta eskola sasoia eta baserriaren emankortasuna ez datu zen guztiz bat, baina egokitzen egunko produktuei garrantzia emanez, kalabaza, porrua, patata, gero negoziatuz, nola egin ditu erosketak, zenbat, prezioa, eta gurasoen partetik abentura ekonomiko, sozial, politiko, kultural izugarri batean. Eta beste horren beste umeen partetik. Gaur da eguna, 6 sorti baserritarren produktuak jasotzen ditugula astero, horietatik 4 azken urteetan instalatu dira, hau da, aukera badago baserri munduratzeko eta jende gazteari da hori. Herriko arategian, herriko arrendegian, herriko okindegian hori egiten duena eta frutaden da ni eroste zaizkio asteroko erosketak. Frutaden da gainera eskolako guraso bada, 3 ume dauzkana, harakinak esan zigur gatazka egon zenean erabakitzen bazan katerina egitea berak itxingo zuela harategia. Eskola galduta errukela aterako soldata, herrian dagoen konsumoarekin. Eta ordan ere konturatzen zara ze ardura ekonomiko daukasun herrian bertan ere bai. Gaur egun 15 langile ditu jantokiak, sukaldari laguntzailea, hezitzailea eta jantoki arduraduna, batzuk orduka, beste batzuk lan erdiz, batzuk lan osoa ere bai. 15 hezitzaile horiek herrikoak dira, euskaldunak dira, umeak ezagutzen dituzte, batzuk gaztetxean dabiltza, beste batzuk aizian bitartean, beste batzuk gurasoak dira ere bai, denetari dago,
baina gertuko harreman badago eta hezkuntza eta hizkuntza eta baloreak eta lantzen dira. Sukaldaria da eskolako persona maitatuena. Ikustea besterik ez dago goizero ze pozik aten diren galdetzen zer dago jateko eta zelako konversazioa sortzen diren ikasle, ume eta horien artean. Umeak egunero maila jartzen dute, sobratzen den baskari guztia gero konposta egiten da, azken urtean 3 tona konposta egin dira kalitatekoak. Eta ikusten ari gara, prozesu ekonomiko sozial osoa, zirkulu osoa ari garela betetzen, herriko jarduera ekonomiko importanteenetako bat dela, urtean 225.000 euro fakturazioa eta gastoa daukagu, hortik 60% produktuetan herrian geratzen da, soldatak guztiak herrian geratzen dira, eta kanpotik erosten dena da, arraina, Merkari Lau lortu dugu aurten arrain freskoa sartzea astero eskolan 2 egunez gutxienez, jogurra eta esnea Gipuzkoan erosten da, eta arroza, lekale batzuk eta oliboa Tuteran, Bardeetan, inguru horretan. Eta gero, suerteko gara, sasoian lortu ditugu ere Valentziako oso naranja gozoak, ekartzen dizkute zuzenean handik, eta hori da gure konsumo ohitura, arau eta hori. Esan behar da, erabaki hori hartu genuen, inmediatamente Jaurlaritzak laguntza guztiak kendu zizkigun. Gaur egun, bataz beste, eskoletako menu bat kostatzen da 10-11 euro bitarte. Hemen gurasoak gongo zaite, eta ordaintzen dugu hezkuntza publikoan, menua ordaintzen da 4,60 eguneko eta uneko gutxora bera, eta guk ere gure buruari jarri genien erronka hori. Jaurlaritzari 11 euro kostatzen zena, guk 4,60 horretan sartuko genuela. Guk 4,60 horrekin ordaintzen dugu materia prima, ordaintzen dugu ezitzaileak, sukaldariak, eta dagozkion gastuak, izan behin platerak, edo frigorifiko bat, edo inbaldien aldaketak. Atera kontuak, 4,60 ordaintzen dugu gurasoak eta beste 7 euro Jaurlaritza zuzenean ematen dio enpresa horiei 1.000 menu egin kontu zenbat. Zelako dirutza dagoen eguneroko umeen elikadura. Eta ze garrantzitsua den umeen elikadura, eta bataz beste goizeko 5etan prestatzen da, guerdiko 12etarako heltzen dira plantxa horiek jantokitara, eta gero berotu egiten dira. Gero panganera eta goizamen horrelako alertak pizten dira. Ze anistasun dagoen, genero aldetik, ze kalitate, ze bizi baldintza, ze lan baldintza dituzten katen horietako langile. Ze guk erabakia hartu genuen urte horretan, 28 greba egun ziren hezkuntza publikoan. Guk badatu, 12 urtetik gurakoak institutura doaz beste herri batera, eta 30 egunetan jan barik etorri ziren etxera. Guzti hori baloratuta, guk pasan duela 2 aste egin genuen urteko batzarra, numeroak egin dituen, gauzak ondo doaz, eredugarria da, umeak jaten ikasten ari dira, baserritarrak ezagutzen dituzte, herriko dendetara joaten dira bere ikasketa prozesuan, solo bat daukate eskolan, soloko produktuak ere sartzen dira jantokien batzuetan, konposta egiten dute. Hezkuntza ikuspegi soil batetik ere, horrek daukan aberastasuna da. Eta erabaki hori ere, maila batean, eskoletako ikasleen gurasoen esku daude, zuzendaritzen esku ere bai, sindikatuak ere gehiago implikatu behar bilateke, eta zer esanik ez administrazio publikoa. 7 urte pasan dira, eta oso geldi dago gaia, negozio izugarria da elikadurarena, eta oso nabarmen ikusten da, maila globalean elikadura negozioa den bezala, maila lokalagoan ere ikusten da guzti hori eta isladatzen da. Guk gure kudeak eta arduratu horretarik, gauza asko ikasi ditugu, ikusi ditugu eta jarraitzen dugu oraindik oso kontziente bidea duela, bide egokiena eta proposena. Momentu batzuetan oso bakarrik sentitu izan gara, baina amarnaka eskola, etorri dira bizitan, ezagutzera, telebistak, edabideak, eta edabideetako
kastariak asko gurasoak dira, arretu ditizien umeak janik dezutelako. Baina ere baituzte umeak eta beti kesa bera erabatu etxeetan janik dezutelako. Hori da pizka eredu bat, herri batean, herri txiki batean gauzatu dena, baina ekonomia lokalari sekulako garrantzia eman diona, lanpostuei, komertzioari, baserritarrei, eta alde horretatik, hemen dara ezkigun duda, keska, aipagai guzti horiek, input guzti horiek, bere horretan bizi ditugunak eta hori izan, Bueno, galdera erronda bat ingo dugu, ez dakago aztik gehiago egiteko, eta, bueno, hasi zuela nahi dezuen nahi, gai honi buruz, baldin bada. Eskolan zenbat ikatzen dira? Momentu honetan, 250 ikasle daude, egunero eskolan bazkatzen dutenak, eta uste dute etxera 2-3 asko eta 5 joango direla. Bai. 250 egunero doaz. Gero daude irakasle batzuk ere jantokia prestatzen zaien menua, ardoarekin, ensalada bereziarekin, esaien jantokian ematen, pixkatxoa gehiago bat zaien. Eta, irakasleena eta gauzoi, azkenean dira onurenak ere bai, plusbaliatxoa sortzen da, eta gero irakasle existekin agutzaik eta hori gobernuak ordaintzen dira Baskaria, orduan, bai, baina 250 menu egunero. 250 gume, bider 4,6, ematen du urtean 220.000 euroko pitxula berako. Iparraldean nola lortu duzue lotura hori ekoizgien eta konsumitzaileen artean, pixkat zalantzan gelditu zait, Nola da zegit ez da formula magikorik, ez da izan egun bat batean loturak egiten diren. Da, lan oso progresiboa oso gutzea izan da. Han laborari batek arrotasunez nahi du laboraria naiz, prestezio handia dauka ofizio horrek. Eta hori nola dortzen den ez dakit, hola da. Badakin hortzen den, baita ere, nahi dut, paisai eder bat ederarik, mozkin onak egiten ederarik, eta nahi dut, laborantzaren onura guziak beti biztan ederarik, jendearen dako, segituan emaiten du alkortasun bat mintzatzeko, eta beten zira besteleko batzutara nun, ezten gehiago laborerik, herriak hila gauden, diren sekulako tresnak, kasik dagoen handiagoak niltzeko astuak edo eta bat, industria sistema batek zer akarreztasun du hiritar batentzat askoz gutiago. Gertatzen dugu egoitea duela aspaldi Polonia, Eslovakia eta Ukrainiako mugan. Mendi eskualde bat, eskit deitzen dugu, ez dut errango manera, zen frantzisez eskit deitzen da hori, da eskualde bat 1000 metroko mendiak, arradak bezalakoa, gure arradia bezalakoa, itxura berdina, salbu, azken gerra mundialen hori eraginez, ez da nion nire izia. Zer bilakatu da, oiana. Eta zer erakarritasun du horrek oso guti. Salbu oiana zer, menti guten genuen. Ez da gehiago indioz bizian. Beraz, biziak ginekoetan, aizeago da lortzen eta egiten. Hori egoza. Gero bestea da, laborarien prestutasuna bestekin mintzatzeko edo ez. Lehen esplikatu izuet, azkenean, lagutamar gogoi urte, sindikatu berean zauden laborariak bere izan diren. Eta jakin dute LB-ko laborariek bi gauza. Lehenik, hien munduko laborari mundua konbentzitzen, haiek aldarrikatzen zuten modeloa zela bultzatu behar eta hori buruz joan zela, eta hauteskundeek erakusten dute oso argiki haiek dutela gehiagoa. Eta jakin dute baita ere gizarte zibilarekin lehen egiten duena, aliantza sortzen. Korporatista den laborantza sindikatu batek beretako ekologistak, hiritar ekologistak dira hiltzeko lehen dira, horiek izin dira xokoratu, hil behar dira, desagerratzi behar dira, ezin da mintzatu egin.
ez dakit ezeak laboratzaz, egin ekologista dira, nahi dut, alako posizionetan baldin daude laborariak jendarteko beste eragilekin, ezin azten egin. Aldiz baldin bada, bai, gure eraginez, kutsa dezakegu erreka bat, kutsa dezakegu lur bat, baina hortaz prest gaude mintzatzeko eta gozen egarrekin ikustera nola hobetzen ditu ondortzak eta zer buruz joeten giran, beste posizioa bat da, eta horrekin posible duzu aliantzak egitea eta azkenean normaltasunez mintzatzea eta batzutan oso komplikatuak diren gaietaz. Beraz, prozesu hori izan da, azken 30 urteko prozesua, ez dira gozak hola gertatzen. Horretik diot, ez dakit bagertu den, alde barean badakit gozak guztiak dira, egun guziz egiten dira gozak dira. Baina oso mekanismo erabiltzen dira ekoizleak fidelizatzeko edo seguruna ekoizpena garestiago izango da, ez dakit. Beste zaleku saltoki handiak eskintzen dutenekiko, baina egiten den ekoizpen hori nola fidelizatzen duzue, nola lortzen duzue konsumitzaile horrek. Azken bilan hemen dagoen arrazua handi bat hori da. Gero komerzializazioaren gaia oso komplikatu da. Badut baditugu jende batzuk salmenta zuzenean ari direnak, hori da izena. Konfiantza egiten didazu, badakizu nola egiten dutan, nik gardentasunez esplikatzea izut egiten dutan, marka bat zara diot, idoki marka eta estelizia, eta gardentasun osoz, baina harreman zuzenekin oso errezago da hori egitea. Hori da, iparraldeko laborarien eguneko, dauzkazu, laurogeta bost, ez daude salmenta zuzenean. Hori gaitia sartzen, behasikoki, industriari, handia edo tipiagoa, igual da, badira artekariak. Baina, guk egin dugun apostua, gure laborariak egiten apostua aspaldian, eta oso apostu sendoak izan ziren, dola 40 urte, edo hartzen dugu orientazioa bat produktibista bilakatzen dira, ekonomikoki produktibitatea lantzen dugu eta bar, edo joeten dira, edo horretan dugu ez dugu sinisten hortan, eta sinisten zutenak ere bai, sinisten zuten konzeptu horietan, baina bazakiten ez zira izanen kompetitiboak beste ere buruz. Orduan, autoak izan ziren, bazen sormarkak egitera. Sormarkak, oso jati gaizmarena, edo ezbetako piperra, edo irudiko arnoa, edo izan. Iparraldeko etxaldeen gehiengoa, ez gero gehiago, sormarketan dago. Eta hori guti ikusten da beste eskualdetan, autu batzuk dira. Kontzientiki edo inkontzientiki, baina azkenean kolektiboki apustu egiten da, ni behar dut egitera. Eta sormarkaren nivelean ez da bakarrik marka bat edo marketina, da esplikatzea nola ekoizten den. Eta bereziki, eta oso gogorra da hori, oso zaila da. Baina da, ez, nik sortzen zuen gasna bat, ardiak, mendian, gurbeltza, gurgordiak, barrazak eta historio, hartzainak txapelarekin, matilarekin, txapelarekin, oso bukorikoa. Baina da, eta erronka hori da, saltzen dutan irudia eta egiazko egiteko manera hurbiltzea. Eta sormarken, abintzat sormarken indarra hori da, lortzen dugu hori. Eta oso debate gogorra daude, baina ardigazta ekoizteko ezin da transgeniko hori baliatu. Ni, bostinen zer horiek, idiazabal dola egina dagoen eta abar, izutzen naiz. Eta badaude idiazabalen hori kasu hori egiten dutenak eta jute transgeniko hori baliatzen, baina sormarkak berak ez du hori buruz ez erraiten. Eta hor badaude, konfiantzarena. Gertatu zena, eta niretako misterio bat da, Frantziako estatuan gertatu ziren bi krisi oso larriak, behi eroarenak, hemen bailatu zutenak, eta beste bat, hori asko deusinarekin historio. Frantziako jendarte, republikako jendarteak horrekin izitu da pila bat. Eta egin ditu bere erosketako manerak aldatu. Nik zut ulertzen nolaz, Espainiako estatuan, zen duela idesuri batzuk behitut, izan zen kotza olioaren olako eskandaloa eta bat, ez dut ulertzen, zergaitik ez den kontzientzia gehiago sartu hemengo konsumitzaren gana. Duela urte batzuk izan zen Gipuzkoako barnekaldeko herri batean festetan da historio, eta horren txiste bat atera zen, eta ja Zumaiarekin lotura diteko kontakutzeko utitza. Baina zen,
Ea banakien zuen zen Euskal Herriko arrantza porturik handiena. Eta nik horrezik ikasiko pixka bat, eta nintzen, ondarro izan da, ez Gernio, ez da lehen, asmatu eta erantzidaten forronda, eta ez ziren batere grazia egin horrek. Batere, eta orduan oartu nintzen azkenean, nahiz eta txiste izan da hori, ze birakatu da lehen partean, ze astura dagoen lehen sektoria, arrantza, itxasoa, edo laboraritza eta lurrak. Hor badago huts, ez da dugun batek da norbaiten hutsa, zerbait falta da, eta hor bada egiazki eraikitzeko. Bueno, ez dago... Ez, gehitxuko nuke bakarrik askotan joan izan dago, iparraldera ikastera, baenetik, ikasteruak eta bizitzak eta... Txakuraz dut kasi. Ikasle eskasak, baina fede moten du, beretan hori da gaitza, ez da? Fidelizazioa, zako importantia da, eta konfiantzia. Eta orduan, han lan egin dela, esan duzun gogoen, ikusi dugulako urtetan da urtetan, hori doki markaketa, bete beharrak, gardentasun hori esplika hau azaldu eta bete. Eta hortan ikusten dut egon dela, teoriatik behar da eztabaida hori ereduari buruz aspaldi emazalako, teoria hortatik praktikara gauza bat egin dela. Kasoritzea esan ez da egin. Eta horregatik hemen Gipuzkoan behar, sindikatu aldetik ere daukagun eskaintza, ezta? Teoria eta praktikan artean ustura dagolako. Eta batzuk benetan nahi dugulako, eredu hortara joatia, eta pausuak hortara emotia, zerrentzatu dugulako gainera, jentia badagola. Eta fidelizazio hori lortu aldara eta keska badagola. Zer geixo gainera, osasun aldetik. Eta zotazu, Espainiakoa horrez gain nahi mazaren. Nahi, gauza hori dituzan, eta proiektu bat, zuetako baten erantzuteko, errigorra proiektua, batzuk ekaituko zen duen, batzuk ez, pixkarri duan motxian esplikatu batean. Zenik indiak balatu baretut herriko saskiak eta apurtxoak bake horretaz. 3 urte dira, Iruzpala urte, tuterako ikastola oso egoera larrian zegoen, da zer gaiten bazala, eta zazpiak bat harreman zareaz izan, saski bat, hango produktu batzuekin jendeari kolokatzen. Duela 2 urte legituko gazte batzuek hartu zuten ardura, hori kudeatzeko, eta lehenengo gauza egin zutena izan zen jende guztia entzun. Eta jende askorekin egon. Eta proiektuari bulta bat eman, baina jakinez zertan ari ziren. Eta horren galdetzen badiazu, errigora kanpaina egiten dela burujaetan aldeko ekintza bat izan da? Bai. Eta nire beldurra hori izan. Euskaltzale kultuarekin, Euskal Herriko mapa gora eta bera, mape urtean geratzea. Baina ez, oso autu kostiente izan da, bertako nekazaritza bultatu dute zinez, baserritarrekin egon dira, baserritar ekoizleekin ari diraten, ekologikoan daudenak ere ari dira bultatzen, entzun egin dutango jendea, egon ikasi, zikindu egin dira, eta egin dute oso kanpaina hona bai iaz eta bai aurten. Iaz 6.000 saski inguru beratu ziren Euskal Herrian familietan, eta gaurko datua da 12.000 lortu dira. 12.000 etxetan egongo dira datozen egunetan herriberako produktu sorta handi bat. Ardoa, olioa, esparragoak, potxak, piperrak, fruta. Gauza txukun bat. Saski horren merkatuan 52 euro inguru balio ditu. 50 saldu da, baina mozkinak ematen ditu eta ikastola AEK eta sorten ikasbatuak 152.000 euro jasoko dituzte datorren asteetan, bakoitza bere proiektutarako. AEK iaz bekak entzituen herriberan, jendeari errazteko, ikastolak hangoa bai zartarrelakoak, bai tuterakoak biziduten egoera, eta bertako baserritan ere konpromisoak hartu dituzte. Etiketa guzti horiek euskeraz datoz, produktua nongoa dena saltzen da, han bizidutari bez esparragaren latza, hemen egiten dugun hori bizidugu Euskal Herrian. Perutik eta Asiatik ikasten dituzte, produktore handien merkeago egite zaila handik ikastea, hemen landatzen eta saltzen eta enbotatzen ibiltzea baino.
Horren, gatazka global guztiek gero bizi ditugu lurrean bertan. Eta alde horretatik, Nafarroa batek ematen duena diru gehiago eman du kanpaina honek azken 2 urteetan, oso kanpaina importantea da. Eta gainera beste ikasiko dugulako eta jende asko formatuko du bertako produktu asko lehenik aldiz. Eta hori bada ohitura aldaketa bat, kezka bat, eta gainera bultzatuz ikastolak, eskolak, euskaltegiak, proiektu bat eta kontzientzia arte bat ere izango da, ez da Gabonetako opari utz bat, hori baino gehiago da. Bueno, bukatu behar dugu favorez, dazkazue papel batzueko betetzeko ez dakizema poligrafo dauden, baina, konfunduko zate, eta, eskarrik asko etortzeatik, eta, nik uste honek ekarriko dula, guaindikan beste itzaldi gehiago, talde bat sortzia, ikusiko dugu, usten den, danontzako oso garrantzitsua dela gaia. Hori da, Hori da, energia.